Yogurinha Borova! Ai, ama! Mesedez eta favorez, oiokatu egin behar dira. Zergatik ez aldi dindazue honea tortzeko. A ber, kaixo dan hori, ez daki zer naizen, zer nor naizen, eta oso momentu berezi batetan agon ere bizitzan, krisi existenzial batetan. Kontatuko dizuet, bale? A ber, nola, zer nolako egoran nagoen eta ulertuko duzu. A ber, nio, egintze bertan nago, dauzkat, berrogeita amaika urta. Zak ezagipik hitz egiten dudat horrela, baina, bueno, berrogeita. Da, nire lehengo bakarrizketa, monologa, baina, bueno, zatuko ere zondo egiten, baina, bueno. Berrogeita maika urte dauzkat, adibidez, nik irudizka dauzkat, ez, markatuan, baina abeslari ere bezala, abeslari, ez naiz. Gero, adibidez, argazki gintzan ego naiz ez dakizen bat urtetan, argazkiak egin ditut, baina, argazkilari ez naiz ere. Bueno, nire bizitza horrela izan da beti, eta beti kezkatuta, oain txebertan askoz gehiago, ni ez naiz zelebe. Eta esan duizuet zer gaitik. Ze normalean ditzen diat elan egiteko herrietan, jaietan eta hori, eta beti kontaktua, etorri egin behar dezu, mesedez, diua, eta kizer. Ja gelitzen zea egun horretan, pertsona batekin, gelitzen zea harriko plazan, eta hori agertzen zea zu horrela jantzita, eta jendeak benetan flipatu egiten du. Baina hori bakarrik ez da gertatzen. Gero, ez den atokira juten zea, zure bola egiten dezu, eta jendea hor, zure horrean. Baina zer da? Emakumea ez da, oso itzuzia da. Gizona, ahi ama, gizona ez. Pokemon bat. Ahi ama, niz ziur nago, hor Masters of Celebrities ez nintzatekela inoiz egongo. Baina dibidez, normalean edo, izeneko hori, normaltasun hori, ze arriskutsua den. Baina hortan ere ez nintzateke nik uste eta zartuko ze ez nahiz bat ere normala eta espero dut zuei ez izatea. Nik adibidez oso zukaldari txarra naiz eta kroketak egiten ez dakit, baino kroketak egiten badakit. Nik uste egin ere zuen? Baiza flipar, eh? Nik gaba, a ber, Bueltatu! Ez dago argirik hor! Ai, ama! Mila esker! Itxen, edango den pizkatura, bale? Genditu naiz lehortuta. Ez geaterako emendik, eh? Ez geaterako emendik. Bale, Txe... Que pasada, eh? Kroketen mundua, zoragarria, eh? Baina, ezke... Ni beti da nik ezagutu egindete kroketen mundu zoragarri bat. Eta bakarri zeuden bi posibilidade. Ba hori normalak, nola bezamelenak, bezamelen kroketak, eta gero urdai azpikokoak. Bi posibilidade. Jo, zuke, Etxeberrek badakizu, binarismo guzti hori, ai, hor daukagola sartuta. Baina nik adibide bat ipiriko dizuet, eta imaginatu, ez zaudela, bueno, adibidez, ezaten zaiola, adibidez, Euskal Herria mailan, bakarrik kostako jendeari, makailazko kroketak jan egin behar dituztela. Itxasoa, makailua, ke pasada, eh? Eta gero... Ai, azken zaioa, ze pasada. Gero, ezaten zaio jendeari, barruko jendeari, Gasteizko jendeari, haiek jan egin behar dituztela urdai azpikakoak. Baina ez, azken mola honetan, mota askotako kroketa daude meziat azke izan, bale? Oza, ni arazo asko dauzkat, adibidez, nire izakera edo, zer naizen edo nola naizen azaltzeko, beti, gertatzen zaitere. Deitzen diate elkarrizketa bat egiteko. Eta, bueno, oso ondo, oso gustora, ba, Eduardo, Yogurinha, mutilan, eskazak izan. Eta ze pintzen dugu, zer zea. Eta azkenean nik, erabaki indet adibidez ezatea, laudioko trabestia naizela, bale? Eta bi gauza horietatik, bata egia da, laudioko naizela, baina bestea, ere? Ni, trabesti bezala, ikusten nauzue, trabesti, drag queen, performerra.
Kokodrilo bat. Ai, ama, zer da, beti gaude, ba hori, etiketak ipintzen, definizioak, betikoa, eta ni nago pixkat naskatuta. Baina, bueno, horrela da, adibidez, diktadura, benetazko diktadura daukagu arroparekin, S, M, L, XL, 2X, XL, oan arte, hauek egon dia, baina, bueno, za, badaude gehiago, badaude 3XL, 4XL, 5XL, baina imaginatu jendeari, orain arte, jarrekin behar zinean beti betikoa, zu S baldimazea, S, L baldimazea, jarri hori, baina badago beste jendea, beste erabatetan jantzi nahi duena, eta adibidez, hori, haundiak dianak, zergaitik gero ez jantzea ez kamizeta bat eta ematea Burgoseko odolki bat. Edo badaude beste mutilak, gazteak, argalak dienak edo, bueno, bere gorputzekin eta nahi dute beste era batetan jaztea. Hor daude, adibidez, nik hasi egin dute oain dela gutxi beste hitz bat, oversize, que pasada, oversize. Eta da hori, ba, gutxi gora bera, ba, zu izaten duzu aile bat, ba, nahi duzu beste taia handiko arropa, eta zakaitik ez. Askatasuna da garrantzitsuena niretzat. Eta guk, berak badaki, hasi ginen hortan. Kolektibari esker, ba hori, hasiera batetan zandana, ba hori, LGTB, osondo, ez? Lei, gay, transexual eta bisexuala. Gero, zorionez, zartu egin genituzten hor barruan, intersexualak. LGTBI, baina gero gehitu egin genituen queer jendia. Eta azkenean oso gauza polita bat erabaki genuen, bazartzea gehi ikurrua, hor sartuta daude danak, benetan polita da guk danak sartzen ditugu barruan, eta ez dugu inor bazter batetan usten, ni bat dauka eta besti bat oso polita dana eta horrelak dio. Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Ba, horrela naiz ni, gauza asko eta zerrez. Jogurinha Borova, mila esker! Oh!